Hitzarekin ez dakit, baina isiltasunarekin zehar eman dut. Eta heldu zitzaidan burura, iaz, idazle hungariar bati entzun nion esaldi bat, esaten zuena, bizi garela etengabe bere existentzia demostratu behar duen jendarte batean. Ez? Eta hori, hasi nintzen pixka lotzen gaur egungo gehiagizko estimuluekin, gehiagizko informazioarekin, eta betiko ez, zeleku duen isiltasunak momentu honetan gure jendartean. Ametsek aipatu zidan hasieratik hori, isiltasunari buruz edo horren gainean ibiliko zela, eta nik libre hartu nezala nahi nuena egiteko edo. Eta nire aitzakia pixkat izan da, batetik euskarazko musikaren tradiziotik tiraka, pixkat elipsiaren estetikaren aitzakia horrekin, tradizioan dugun aitzakia horrekin, pixkat azaltzea edo kontatzea musikan hor diren zantzu batzuk, baina gero halabeharrez hori nola batez ere testuetan nabarmentzen den, eta batez ere koplaren tradizioan eta baladen tradizioan. Emon nuen izela nahi nuelako bilatu malgutasun bat. Ikusten nuen batez ere nire idazkeran hitzek hitzegiak zirela nolabait. Bokal danak, kontsonante danak entzuten nituen gehiegi eta oztopo bat bezala. Eta behar nituen horiek malgutu, ez? Imaginatzen dut, hasikeran idatzi nahi nuenean ez nuela akaso gura horren edo nahi horren ezagutza finkorik, ez? Eta hemen nostalgia edo eraman nau momentu hortara, zeinan ez dakit ez da zenbat urte ditudan, ez da non dagoen, baina sentitzen dudan idazteko bultzada hori, ez? Normalen hizkuntzaren estatuskoa onartzen dugu eta pentsatzen dugu araua edo gramatika edo dana kubritzen duela dena. Nire ustez, hizkuntza guztiak erreduzitu egiten dira eta arau oso estu batera erreduzitzen dira eta hizkuntza baten sistemaren posibilitate askoz handiagoa dira, ezta? Eta da holako orobil batean araua da holako txiki bat. Normalean jendea arauen arabera bizi da, ezta? Nire ustez konturatu behar dugu hizkuntzan oso importantea da libertadea, ez? Nik uste dut palindromoekin, kalamburrekin, berbekin jolas egiten duten ariketa guzti hauek hasteko egiten dutela kolektiboki geure hizkuntzaren mugak zabaldu. Fenomeno generatiboa da hizkuntza, eta orduan jarraitzen dugu sortzen eta birsortzen eta leku berrietara heltzen, ertzak zabaltzen ditugu, eta ertzak zabaltza beti da ona, gero nasaiago gabiltzalako, ez da? Hortara joateko, eta gero jabetu egiten zaitu hizkuntzaz. Gure testuak, gure ideiak, gure burutazioa konpartitzeko talde eta giro apropos bat topatu dugula, uste dut nahiko eraikitzailea izan dela alde horretatik, eta ez dut uste inor kanpoan sentitu denik, ez da bere, esan nahi dut, dena landu da, partaide guztien artetik bai irakasleak eta bai ikasleak modu oso eraikitzaile, empatiko eta oso atseginean eta posible dela erakutsi digu nik uste, alde horretatik pozik. Nahi nuen pixka modu praktikoago batean pentsatu gidoigintzan dauden arauekin, ea aldugun pentsatu sorkuntza modu, idazketa modu sortzaile batean edo, literario batean edo, ez? Zeneri ere hori asko gertatu zait, nola oso instrumentala den idazteko modu hori, eta oso deskriptiboa, baita ere oso gogorra da idazketa prozesua, ez? Dirudi beti beste zerbaiten zerbitzura dagoela, eta hor garrantzitsua den gauza bakarra dela trama edo argumentuaren egitura hori, ez? Eduard Glissant poeta martinikarraren aipu batekin abiatu gara, zeinetan berak aldarrikatzen zuen Karibeko irla kolonizatuetako biztanleak
irakurri ahal izateko opazidadea aldarrikatzen zuten, ez? Nolabait, mendebaldeko ikuspegi dikotomikoak irakurri nahi zituen irla horietako biztanleak modu argitsu, modu transparente batean, eta nola berak aldarrikatzen zuen horren aurrean, mendebaldeko ikuspegi horren aurrean eskubidea zutela opakuak izateko, ez? Gurasok esate ziren, apuntau, idazti gustatzen zaizu, hitzetik datorren mundu hortan, ez, asko ibiltzea, eta aukera eharra izango da zuretzat, bai zeu hazteko, dakizun hori zabaltzeko. Asko gustatu zait, eukiten irakasle nahi oinarri berdin bat eman da, ez, hitzetik datorren hortan oinarrituta ze desberdin planteau deben bakoitzek saio, ez, xiltasune, opakotasune, arreta, hizkuntzan sistema, narratibotasune, eta hori dana, ez, hitzetik nola sortzean, eta bakoitza ze desberdin dan. Eta gure egunerokotasunie ze presente dauden, ez, danak. Eta hori dana jasotzie, opari bat izan da. Gogoan daukat zure deia, ez, jasotzean eta gonbidapena jasotzean hartu nituen lehen apunteak edo pixkat ikusi nuen buruan nondi jartzen nahi zitzaidan martxan, izan zen arretaren gaiaren bueltan. Eta pixkat lotu hori ere praktika artistikoarekin, ez? Kontemplazioak ze eskaintzen digun bai bizitzeko eta inguruarekin harremantzeko modu dagokionez, baina baita praktika artistikorako, ez? Ulertzen dudalako, horre baldintza bezala edo egoteko modu importante bat bezala. Lan asko, arreta, harridura eta desioa, lau kontzeptu horiek, nik ere nire sorkuntza prozesuetan ikusten ditut eta lantzen ditut, batzutan kontzienteki, beste batzutan inkontzienteki, baina saiakera izan da nire prozesuetan, sorkuntza prozesuetan nola lan egiten ditudan lau elementu horiekin, ez? Euskara irakaslea naiz eta beti aitzainan nola idatzi behar dan esplikatzen, ezta? Baina beti izan dut beste behar batzutatik idazteko eta hitzelantzeko gogo hoi. Eta nahi nun, hona etorri nintzen pixkat, hori beste batzukin partekatzeko, horri denbora eskaintzeko tartea hartzeko. Berezia izan da, batetik topatzea, hainbeste laun hemen elkartu gehanak larumatero hain goiz esnau eta Euskal Herriko puntu diferentatik hemen juntatzea berezia izan da, badanok interesoi bakoitzek beretik, baina interesoi eukideunak eta berezia izan da bakoitzek bere hausnarketak eta partekatzea. Berezia izan da irakasle bakoitzek ze puntu diferentetatik enfokaudon klasea ikustea eta bakoitzek ze hildo desberdinetatik eman duen, baina aldi beren bakoitzei gero ze ekarpen diferenteak eman diun irakasle bakoitzek, horrekin pixkat sortzen jarraitzeko eta hitze lantzen jarraitzeko gogoa damakit hemendik.